Artearen betekizunetako bat gauzak ikusteko modu bat baino gehiago erakustea da. Eta argazki bat ateratzerakoan, enkuadrea eta konposizioa oinarrizkoak dira egoerak eta objektuak argazkian atzemateko orduan. ikusgailutik begiratuzkero edo LCD pantailatxoari begiratuzkero, bere ala ohartzen gara argazki kamera digitalak argazki ateratzeko eta erakusteko forma lauki zuzena erabiltzen duela. Bestalde, argazki kamera egoera horizontaletik egoera vertikalera aldatzen badugu, enkuadrea erabat aldatzen zaigu. Horrela egindako enkuadreak sekulako eragina dauka argazkian. Hori dela eta paisaia irekiak hobeto islatzen dira argazki kamera egoera horizontalean jarrita ateratako argazkietan. Zuaitz garai bat berriz, hobeto islatzen da argazki kamera egoera vertikalean jarrita ateratako argazkian. Enkuadrea egiten dugunean, oreka eta aldaera bilatu behar ditugu. Oreka argazkiak kuadroan dauden elementu guztiak modu errazean antolatuta agerditzan. Eta aldaera kontrastatzen duten elementu interesgarriak aukeratuz argazkiari interesa erantzteko. argazkilaritzaren lege nagusiari erenen legea deritzo. Erenen legea goitik behera eta ezkerretik eskuinera erenetan zatitutako pantailan oinarritzen da. Pantaila erenetan zatitzen badugu, pantailaren erdian laukizuzen bat izango dugu. Laukizuzen horren lau erpinei gune beroak deritze. Horiek dira irudiaren interesgunea den elementua kokatzeko tokirik aproposenak. Horrela, interesgunea pertsona bat edo lore bat edo horietako baten xeetasun bat bada, argazkia ateratzerakoan gune bero batean kokatzen badugu, interesgarriagoa izango da, enkoadraren erdian kokatzen badugu baino. Ez dugu ahaztu behar, enkuadratzea ezzena bateko elementuak marko baten barruan ordenatzea dela interesgunea nabarmenduz. Horregatik, argazki bat egiterakoan, arauak kontuan hartzekoak dira, bai, baina baliabide askoren arteko baliabide bat bezala, bestela sormen artistikoa mugatuko dugu. Elementuak, objektuak edo pertsonak azaleran lau baten gainean erakusteari deritzo, perspektiba. Perspektibari esker argazkian erakutzitako elementuen itxura eta elementu horiek mundu errealean ikustean gure begiek hartzen dieten itxura berdintzua izaten da. Perspektiba bi printzipiotan oinarritzen da. Batek zera dio? Objektu bat, gugandik zenbat eta urrutiago egon, orduan eta txikiagoa ikusten dugu. Besteak zera dio. Objektu horren txikitzeak, objektuaren ertzetatik hasita, argazkiaren ondoan edo ertzetako batean elkartuko liratekeen hainbat lerro iradokitzen ditu. Aipatutako efektua, erra santzemango dugu eraikin baten fatxadaren ertzetako bati begiratzen badiogu Ikusten duzuen bezala eraikinaren bi alde ikusten ditugu eta alde bakoitzaren ertzak eraikinaren alde banatan dauden iezbideetara doa zela ematen du Goizaldean paisaia ireki bati begiratzean beste perspektiba efektu bat antzeman daiteke Izan ere, gugandik gertu dauden elementuak ilun samar ikusten ditugu, eta urrunago daudenak zurbilago eta difuminatuago. Fenomeno horri, aireko perspektiba deritzo.